Larru gorrian jaio nintzan da, ez eta beraztasunik nigatik inork ez du esango. Tamaina ontan, naizen artian, ez daukat estu asuni. Bueno, eta, Pellorro eta beak esan du, larru gorrian jaio nintzen da ez eta beraztasunik. Esan bezala, gerran garaian bizi izan zuten 19. mendian, Karlistan gerrak bereziki gogorrak izan zian, eta horri erantzi bertzaio, ba, mende bukaeran, soldauskara joan beharra derrigorrezko bihurtu zala. Pelloren seme Migelantxon ere, deitu, Migelantxon ni ere deitu omentzioten, baina justu libratu omentzan, hortarago joan, eta Madriden sorteu egin berriz ebultatzeko denbora bat pasatzen omentzan, ez da? Ez omentzuten etxien jakiten libratu zen, edo etzan, telefono egitea ez zalako ez da? Bueno, libratu zanik oaindik ez omentz egiten, eta Pellok, ba, otian zegoela, goiz batian, oaindik egan jeiki gabe, kantatu omentzun. Noer nere etzalekua izango da oia, hemen digegin bihar lehenbizi pregoia. Ez dakite dan poza edo dan jipoia, libre ateratzen bazait hilko dut kapoia. Eta jakin zuten libratu zala. Eta sekulako feste jo gintzuten, nala kontatzen du Mikela. Baina denak ez ziren libre atera, eta soda euskara joan beharra tokatu zitzaien askori. Ondorengo sailean, Andoaingo famili baten historia kontatzen da. Haiek ez zuten sorteuan libre ateratzeko zorterik izan, eta Pellorrotak jarri zitun berso hauek. Hain justure, Andoaingo famili hori bere lehengusua, bere lehengusuak baizien. Andoaingo erauzki maiztarrak. Barrenen dedan sentimentua. Berso batzuek ateratzeko pentsamentuan det pasa, uandaneko urte betian ez naiz egon beti lasa. Barrenen denan sentimentua kanpora tera oban ez da, ondo sartu
zian, hor dituta traketsa, zabiltzan tokian, horrelako hori zani, nilen ez nekian. Eta iritsi gera pentsatzera jo, bertsolarien perfila erabaki gizonezkoa izan dudala. Eta, bueno, horren adibidetako, adibide, kontrako adibide esango benduketala, hain justu ere, ba, Pello Errotaren familia edo Otaniotaren familia esan dugu leno, ba, Sabina, adibidez, Pelloren arreba bertsolaria zala. Pentsatazue, gara hartarako, ja, Oiartzuna joan, eta Oiartzunen jendea harritu egiten zen, Sabina bersotan egiten zelako. Eta jendeak erabat tentatzen honen zuen, bersotan egiten zelako. Bueno, ba, esan dugu, Mikela eta Josepa Inaxi, bila bersolari ez ziala. Josepa Inaxi joan zen Ameriketara, bizitzera, eta handikan bialtzen honen zizioten alkarri bersuak. Bi aipatzen ditu Mikelak, oso politia dira. Josepa Inaxi nahi omen zuen aizpa area eman bizitzea. Eta bi aldo omen zion kartaz gombitea area hauteko. Eta Mikelak erantzun. Nere aizpa Mikela nik abisaturik ez duela etorri nahi bidian bakarri, ez dut nahi eukitzia etxian negarrik, hor gelditzen bazera zeretzat alperri. Aizpa bialtzen dizut horren errespuesta, orain dini joatia, segurua ez da. Horren beste empeñoz, gelditzia.
azpian erreka bat omen zeukaten. Eta erreka azbeste aldea behin astua larrien. Eta sekulako emila gino mentzion eta gure gino mentzien kolpea xamarra. Eta atiak, jo, Miguel Antoni semia izan mentzion pasatzeko beste aldea eta azkar astu hori ikartzeko. Eta pasa omentzan Miguel Antoni eta astua itiraka hasita astua pasa nahi ez errekan. Eta hor dun, alde bat dien atia eta bestien semia atia hasita. Komeria politia gertatu zait neri, astua ezin pasa errekan igeri. Aita gesaten dio bere semiari, motel kontu egilok ire amaiari. Semiak errespuesta emango du trebe, gaztia izan arren bildurrikan gabe. Etxian bizi eta ez nekin bat ere, berorrek zituanik horren beste. Begi bat itxuazun asto bati arazen perso politiak egin lizken. Asto zar-zar batekin. Asto zar-zar batekin. Itxua du mutur itxusia, iluntzen zailonia ezin ikusia. Kargero bizkorra da pausua bizia, kontentago honekin ere nagusia. Eta oso berso famosua baita ere, hau gara kariareko bentan esaten dut kantatu zirala. Txirrita, Udarregi eta Pello Errota. Eta hau ez ziren
bi basaretarrak eta bat errotarilea. Eta badakizue, basaretarra eta errotarilea beti pikia izaten zutela, errotarileak zenbat kentzen dute ziren, behar baino gehiago kentzen dute ziren, eta lakak eta zenbat kentzen ziren, zenbat parte, amartik zortzik entu diaren gehiago kentzen, hor, hau, izteri handi bat eta histori asko, ez da, kontu honek eman. Hau da, oso politia, kontu hori eta xestra hori kontatzen duna. Txirrita udarra egiten, pelle horrota. Pelliok egin omen du lenguan pazkuaz, batzuek esan eta bestiak aztuaz. Inpernu gondarretan dantzan dabil Judas, bere konpainiakin bibolina juaz. Nik ez dizut landuko nahi badezu zuaz. Gudarri. Bosta permanten zeiski gerrotako trankak, zakuari kenduaz erredoblet lakak. Ikazte jukanian diabruan prakak, inpernuko atietan aize mutur jokak. Pelistilu gorrileak ikusteko dauzkak. Laka kontu hoieni nahi detera kutsi, lehengo lege zarrian aneako zortzi. Gainerakuak berriz jabiari utzi, pello ez duzakutik pixurikan jetxi, zerua nahi duenak lapurreta gutxi. Astiesun, bazan bat Agustin Zakarra, oso bersoari ona omentzana, berso gutxi daude bildua, baina daudenak oso onak dira. Mikelakeak esaten du, hola esaten du, oso bersoari edarra zan, izugarri etorri honekua, gureatak ala esaten zuen beti, eta pozak egoten zan, Zakarra harrapatuta berearekin kantatzeko. Joakin txubin gaikuak kontu txarrak dauzka, arrileak eiten dio alia pipuska, ordu ta erdi gutxinaz tabuari ozka, erdika bat jatia etzai gutxi kosta. Zortzireun da laroita amairuan Azpeiti premio bat jarri zuten. Azpeitiko premioa oso famoso egin zan gero da. Orduan, Abadie jaunak uste dut jarri zula dirua, eta bersolariak, bersolari mordo azkun omen zan premio hori horren bila. Bersolari horien artian, ziren hiru, hemen entzungo dituzuenak, Udarregi Pello Errota eta Jose Bernardo Otaño, Pedro Mari Otañoren osaba. Hirurak itxura danez, aurretikan, zerbait hitz egin zuten. Ez da hona garbi da, zer hitz egin zuten. Eta sekulako sestra sortu zen, premioa Pello Errota gira zizun, hori dago garbi. Eta premio hori Jose Bernardorekin partitu zuen. Baina Udarregi ere ginez, eta Udarregi sekulako asarriak bat zuen.